Astelenon kuadrilla, zer moduz, kamera ona aztu dut etxean, ze joan ez korrika. Badu sentsazioa gaixorik jartzen ari naizela, erdi mare hartuta nago. Baina noa lanera, obviamente, eta egiten ditu -1 gradu. Baina sentsazio termikoa da -2, -3koa. Eta hori, nago, kriston hotzarekin. Hala, bagoaz, urteko lehenengo asterokoarekin. Bueno, kuadrilla. Zer modu zaudete, astelenon, ikusi zuen mugikorrarekin hasi naizela eguna, zehaztu dut oso gautxarra pasatu dut estularekin mukiekin, egon ez lanean ordenagailuan goizean, gozaldu dut normal, baina ze pasatu da, gero joan naizela janztera eta hasi naiz mareatzen, en plan, bazkal, gozaldu izan ez banu bezala, hartu dut zerbait jatekoa, gainera joan behar nintzen bizikletan, azkenean joan naiz ikusi duzen bezala autobusean, eta hortikan sartu naiz eskolako dinamikan, eta orain arte, gero itzuli naizela, erosketak egin ditut, bazkaldu, kolaborazioa Euskal Herria Irratian, ebentxe duzuela nire zati garrantzitsuena, karo, ze gaur, nire lehengusina irratiren urtebetetzea da, zorionak kous, hemendikan ere, baina hemen utziko dizuet, nire zoriontze originala, ze ezin da kexatu, ezin zara kexatu irati ez dela originala izan, hor zuzenean, Euskal Herria Irratiko entzule guztiek enteratu dira zure urtebetetzea dela. Ez ditut esan, zenbat urte, badazpada, ezakit, esaten duzun edo ez, baina badazpada, eta orain zuek ere hemen ikusi dezakezue. Eso. Bai, noski. Bota. Kantatu dezakezuen irekin abesti bat fijo ezagutuko duzuela. Ez dakizu zer esaten ari zaren, saiatu gaitezke, ba. Bai, jakin behar duzue, ikusiko duzue, haste naizenean abesten, porque entonatzen ni abeste malamente, jakin behar duzue, momenturen batean txertatu behar duzuela irati izena. Irati. Vale? Irati? Bai. Ez dakit badakidan kanturen bat irati. 2, 1, oazen. Zorionak zuri, zorionak zuri, zorionak irati. Zorionak beti. Nahiko dezente. Nahiko desastre, zango nuke. Nahiko dezente atera zaigu afera. Nor da irati? Zorionak, irati, benetan. Beira, bestelako ekitalire bat bali baduzu, demagun familiarekin bazkari bat, edo jaunartzeren bat, edo ezkontzaren bat, edo despedida solteroren bat, deitu guzu, iratitaku, joango gara bestera. Hori da. Turi gitarrarekin, honek zerbait desente egingo du bai, ez gu bezala. Nola eman diozun buelta tortillari eta bapatean iduri dugu guk zure kolaboratzaile ez dala? Ikusten duzen bezala show bat, nahi baldin baduzu abisatuko dizuet, Euskal Herria Irratiko hurrengo kolaborazioa normalan hilabetean behin egiten dut, eta hori gero bilera bat izan dut, dena telematikoa, ze ez nengoen presentzialki egiteko moduan, ez bilera ez kolaborazioa, eta gero orain gainera nengoen geratuta berez lagun batekin, jonekin afaltzeko, baina nahi nuen ongi egon berarekin eta ez geratzagatik, nik ja duela urte batetik ez dudala horrelakorik egiten, eta kaso gelditzen ez jende gutxiagoarekin horregatik. Sin más, nahi dut egoten naizen jendearekin nahi dut ongi egon, eta egoten ba nahi zurekin da garrantzitsua zarelako nirekin. Zen niretzat denbora da gaur egun pertsona bati eskaini oparitu aldiozun elementurik nagusiena. Denbora badoa ezin duzu berreskuratu.
eta gainera gaur egun bizi garela hor superazkar eta bai. Eta hori, eta gero izan dut bilera bat, ikusi duzuena ere, bueno, ez dakit ikusi duzuen, bestela, pues, hau entzuten zaudeten bitartean agian jarriko ditut irudi batzuk eta ikusiko duzu ez ongi pasatu nuen. Zai kontua da datorren ostegunean, berez atxaldeko 7 konfirmatzeko dago Katakraken lagun baten liburuaren aurkezpena egiten lagunduko dut, gidari moduan egongo naiz, eta bueno, egon gara hor, pues, pixkat hitz egiten nola nahi duen, nola zeukan aurre ikusia berak egitea, eta pixkat, pues, zirriborratzen, eskaleta gidoia, o lo que sea, eta hori, eta orain egon naiz azkeneko lan batzuk bukatzen, nago leher eginda, osa badirudi kamioi batek nire gainetik pasatu dela, eta behin baino gehiagotan atzera aurrera egin duela. Eta hori, bihar badu ditut laneko 2 bilera ikasleekin. Eta hori, eta geroz klase bat, eta jarriko, bueno, ari gara humorea gaitasun eta trebetasun bezala ikusten, eta tarte batez ari gara pixkat klaunaren inguruan irakurtzen, eta klauna eta ze nolako lotura ez eskuartze sozialekin eta horrelakoak, eta ikusiko dugu Patch Adams pelikula, ze aurre ikusia nuen datorren astean ikustea, baina bihar dinamikak egiteko ez dut nire burua gai ikusten, hasi que ikusiko dugu pelikula, eta horrela datorren astean pues, dinamikak egoteko, egon behar zara dinamizatzaile bezala energika. Así que hori. Eta ber, niri pilo bat gustatzen zait pelikula hori. Baina, pues orain gaur egun pues, beste irakurketa batzuk ere egin alzaizkio, baina orokorrean oso pelikula guaia. Eta, bueno, ez dut esan, baina orain zazera falduko dut, ezakit zer, egin barko nituzke menuak, osea, en plan, ikusi zer daukan ez bakarrik frigoan baizik eta bereziki kongeladorean, ze orain oinarrituko naiz hilabete honetan zehar kongeladorean daukadana jatera, egia da pues, lehen supermerkatuan zeudela txipiroi batzuk nahiko merke, eta hartu ditut, eta gero ere haragi pixka bat, orduan lo justo egun hauetan egin buelta, eta hori, eta joango naiz erosten freskoa dena, barazkiak eta fruta. Egun ontziz, kuadrilla. Aste azkena da goizeko, ez dugu ematen. Hala, bateriarik gabe geratu zen, pues izango dira goizeko 7 gutxi. 5 gutxi. Eta aste azkenak dira luzeak, sartzen naiz lehenengo orduan, 3 ordu jarraian ditut talde berdinarekin. Gero badut ordu bete terdiko, atsedenaldiaren ordu eta erdia gehi. Beste ordu eta erdia atsedenaldia ez, 30 minutukoa. Eta gero ditut beste ordu bete eta erdi, hauek bai, urrengo saiora arte. Eta gainera bukatzen dugu ordu 2 eta 4 ordenetan, eta gero daukagu ziklo bilera. Me mata, eta hori azkeneko astean ez genuela izan. Pero bueno, ikusten duzun bezala, txuri dago nire pizarra, hemen joaten naiz apuntatze egiteko guztiak, eta egia esan aste hau pixkat izan da rapalada moduan. Asteburu egon naizkilikolo gaixorik jarraitzen dut horrela, uste dut begietan igartzen zaidala. Baina egia da, gaur, hoben nagoela. Así que horrekin, energia horrekin ekingo diogu egunari, eta hori. Bukatu behar dut editatzen gaur igoko dudan bideoa, dela udatik grabatuta dudan bideo bat, ametxekin, baduzue kanalean, nire lagun idoiarekin joan nintzela asiar batetara, supermerkatu asiar batetara gauzak erostera, bertako produktuak probatzen, basikamente. Eta horixe,
horixe izango da aste honetako bidea, pentsatu hartut jarri naiz lehen dutxan pentsatzen zein izango den datorren asteko, azte grabatu beharko dut, hartu beharko dut hola rutina bat grabatzekoa, ongi etortzen ari zait kalkulatzeko zenbat kostatzen zaidan formato honetako bideo bat editatzea, ze asteroko hauek, pues da pam, osea hori daukat nahiko markatua, nire zurra bezala. Noiz dut azalduko dizuet zergatikan dudan marka ui, badut grano bat. Bueno. Eta hori, así que, bueno, zuek ideiarik baldin baduzu edo hobeto esan da, zer interesatzen zaizue? Bueno, nire amaia jarriko da kardiaz ate irekita dagoelako. En fin, bagoaz, aste azkenarekin. Kaixo kuadrilla, zer modu zaudete, osteguna da, segunda, 16, urtarriak 16 eta bueno, badakit aste honetan ez nagoela apenas grabatzen, bueno, aste honetan. Lehenengo 3 egun horietan, egon naiz, gaixorik bezala, ez dakit, osea, sentitzen dut, como egone nire gorputzan virusa eta nire defentsak egongo balira bezala, jak! Eta horrela, orduan ni bitartean egon naizela en plan zombi bat bezala uste nuela gaixorik jarriko nintzela, bakezue sentitzen duzuenean ari zaretela gaixorik jartzen eta zaudete como eta badoa, pues eski honek ez du bukatu esplotatzen eta egia da astelenean nengoen gaizki, asteartean horrible. Osea, joan behar izan nuen etxera, nuen bilera bat lanekoa eta esan nuen sentitzen dut, ezin dut, sartu nintzen noean, eta marabila. Eta atzoian nengoen energia, bueno, ikusi duzue. Baina kontua da, gero, banituela gauza asko egiteko eta entre una cosa y otra, pues ari zait ahazten grabatzea. Baina, bueno, espero dut horretaz gogoratzea, ja osteguna da, nik astelen asteazken lan egiten ditut, asteazkenak dira nire egun luzeenak, sartzen naizelako 8 eta 4 denetan, eta ateratzen naiz, litxeko naiz 4etan nire etxera. Orduan egiten da batzutan luzea, baina egia datzo, ongi. Eta bueno, ordutegien kontua, azalduko dizuet ziurrenik asko. Atzo ere argitaratu nuen asteazkeneko lehenengo bideoa. Janari asiarra probatzen ametxekin. Egia da hori udatik, osea abuztutik dudala grabatuta eta kontua da nik nahi nuela, osea banekilan nola nahi nuen bideo, osea nahi nion edizio pixka bat gehiago sartu, esan nuen bezala 2025ko erronken bideoan, asteazkenekoak nahi ditut pixkatxo bat gehiago kurratzen joan bereziki uztailetik aurrera, ze oposaketekin eta hori, pues, nire fokalizazioa dago hor, oraindik ez naizela hasi, espero dut gaur jartzea behintzat programazioarekin, eta hori, orduan etzen momentua, eta orain izan da momentua, oso pozik nago emaitzarekin, hasi hemendikan utziko dizuet, txarteltxo bat ezakit hemen, edo hemen, eta bideo hau ikusi ondoren, pues, joan zaitezte horretara bideo bukaeran ere agertuko zaizue. Eta hori, pues bueno, goazen, egon naiz, bueno, atzo etxera iristean lavadora jarri nituen, zeneukan zestilloa, osea, goraino, hemen duzue nire tenderete, osea, dago full beteta, gainera aspalditik, bueno, ni ez naiz plantxadaren oso laguna, beraz, hau da, ez dut plantxatzen, eta aspalditik nik badut burro moduko bat, osea, arropak zintzilikatzeko moduko bat, osea, pertxero bat, pertxero a la vista, nola baita esatearen, eta soinekoak eta hori egiten dudana da pertxatu ja, eta hor lehortzea, egia da badut leku sobera, eta gainontzekoa, pues hemen. TikTokeko tip batzuk jarraitu ditut leginak eta prakak, eta oie, ahorratzen da, espazioa. Eta bueno, ere, pues egon nintzen etxe oso atxukuntzen, zegoela
super gaizki harrikoa egiten, que se me está haciendo pixkat bola, egia da. Urte hasiera, ikasturte hasieratik nagoen pixkat como a remolke, esaten den bezala, ez dakit euskeraz nola esan daiteken, baldin badakizu mesedez esan, nik ikasi dezadan, eta hori, eta orain nago naiz sukaldea garbitzen, ze bazkaldu nahi dut, eta bazkari egin bitarte, mai gune hori zegoen, full, beteta. Eta topatu dut hau, nik badut lekuen marka honetako moldeak, eta ez nekien zeudela hemen errezeta moduko batzuk, hasi agian frogatu dezakegu asteazkeneko bideoren batean. Eta bueno, bazkaltzeko ez dakit zer pasatzen ari zaidan, ea nagoen heldu egiten, bueno, hori esatea pijama honekin, zergatik ez, zergatik helduek ezin dugu izan Bob Esponjaren pijama moloi bat, osea. Kasi erortzen. Bueno, total, ni ez naiz bat ere zopazalea eta egia esan aurrekoan igandean egon nintzen Uxueta Irentirekin ramena hartzen, bigarren aukera emateko, ze lehenengo aldia joan nintzela muga ramenera. Hartu omen nuen, konturatu nintzen igandean, miso zopazuen ramena eta niri horrek sentiarazti zidan komuneko ura edaten nengoela. Baina, bueno, egia da, igandean beste bigarren aukera bat eman nahi niola, eman nion, probatu nuen, bueno, sin más ongi zegoen, ez den bestea bezala, osea, beste bat hartu nuen, obviamente, gustatu zitzaidan, baina aipatu behar dut, ni geratzen naizela hotpotarekin, osea, hotpota zen barabil. Orduan, ze pasa da, hotpota deskubritu nuenean esan nuela. Nik hau etxean egin dezaket, ze azkenan da nolabait esatearren jartzea eltze batean irekiten zopa, osea, kaldo, nire kasuan aukeratzen dut barazkien xanda, eta gero horra, ja irekiten dagoenean botatzen dizkiot, barazki ezberdinak, giozak, fideoak, eta gero hori egiten den bitartan joaten naiz egiten kanpoan nire saltxan bat. Eta gero jaten dut dena nahasita, kes? Maravilla. Ramena baino beto. Ez da hotpota bezalakoa, baina ramena baino beto. Esan behar dut, eta horretara nago biziatua. Eta nik uste dut gaur hori egingo dudala, bai, baditut gogoak. Egin dezakit agian ere lehenago entxalada bat, ezakit. A ber. Bueno, ekipo. Planoa ez da politena, agian jartzen badut horrela. Ez da politena, nire etxea da, jazta, bai, horrekoa pusika bat da, eta da abisatzeko makurtu behar naizela hortikan, pasatzerakoan. Keba, broma da. Hori da, nire hortetetzeko, baina egia da ematen salbatu dirala, behin baino gehiagotan salbatu dirala. Eta hori azkenean egingo dut zopa, hori naiz zoparako barazkiak mozten, eta gero topatu dut despentsan pote hauetakoak dituztela kinoa, arroza eta horrelakoak, arrozekoa, eta egingo dut poke txiki bat, beraz, lehenengo prestatuko dut zoparako, xaldarako behar ditudan osagaiak, botako diodala porrua, azenarioa, piperra eta tipula, hemendik daukadana, eta jarriko dut ja uretan, ez dakit egin zuzenean uretan edo bota ere pixkat barazki salda daukadana kutsa batean, baina bueno, hori izango da hemendikan minutu batzuetarako Iruñeren arazoa, eta jarri behar nintzen hemen ikustera berriz, ez dakit entzun duzuen TV3ek, bueno, 3K, bai, TV3ek egin duen erreportaje bat Infiltratz deitzen da, eta lantzen dute la direkta edabideak ezagutzera eman zuituen polizia infiltratuen kasuen inguruan, oso jebia, utziko dizuet iruzkinetan linka ikusteko
Ze katalanez badago ere azpitituluak gazteleraz jar daitezke, ez dakit euskeraz jar daitezkeen, orain begiratuko dut, a ber. Ez, dago katala, castellano, traducción automática, English, alemani eta francés, traducción automática. Así que hori, oso fuertea da eta niri harritzen diana da, bueno, Euskal Herrian gatazka armatu eta politikoan zehar infiltratu asko egon dira, ezagutzen direnak, ezagutzen ez direnak, ojo, zeni La Directaren lehenengo albistea ikusten esan nuen, ostras, gure inguruan zenbat ote daude, zenbat egon ote diren, eta da, como, guazen pentsatzera norden el topo unian. Baina hori, berriz ikusi nahi dut, ze azkenean iruditzen zait gauza asko pasatu zitzaizkidala lehenengo visualizazioan. Gustatzen zaizkidan lanetan ze iruditzen zaite reportajazoa bai, TV3ek egindakoa eta La Directak egindako lantzarra, osea, sartu La Directan, ze dago oraindikan informazio gehiago, nik daukat pendiente ikusi dut lehen, ez dakit, TikToken edo Instagramen olako Reels bideo motzoietako bat, esaten zuten oraindikan ze gauza gehiago zeudela, ze erreportaje honetan badago bideo dei bat muy fuerte, eta horren inguruko informazio gehiago dagoela, así que berriz ikusiko dut, barazkiak mozten duetudan bitartean eta sukaldatzen dudan bitartean, eta gero agian sartuko naiz La Directan, baina hori, oso fuertea. Bueno, ja bukatu dira hauek. Gustatzen zaizkit txerriak, baina labean, olabean. Airfryerrean, marabila bat da. Hau ez duzunean gozean dirik eta en plan tostadiko batean, edo, elevación máxima. Gero ja badut hemen poke modukoa, eta hemen ja hasiko naiz salsa prestatzen ze begira. Egunon ekipos, tirala da, bezeko zartzean. Zelo karta horpegea, jarriat maskarillat. Ze tokatzen da, ia garbitzea. Zuek, zenbatero garbitzen duzue, ia. Nik astan behin edo bitan, depende aste. Bazen marka. Egunen batean azalduko dizut nahi bat lema duzu zerena den. Gero banoa, de hecho, honen kontu batetara. Eta hori, gaurko plana da rekauak egin, mandatuak egin, gero amaren etxera noa gauza batetan laguntzera, egin behar diete obra bat eta kendu behar ditu gauza batzuk. Bertan bazkaldu, bertan pixka bat lan egin eta se supone, gero ditut bi aukera. Edo joan Ardoien partida ikustera, edo usuerekin joan festa batetara. Zakit, zer gertatuko den azkenean. Que pelos. En fin, egunon. Kaixo ekipo, mira, ze lukazo. Ez da buzeatzera, baina, bueno, bagoaz lan batzuk egitera. Eta jazta, hala, gero arte. Egin dugu egin barrekoa, oraindik bildu behar dugu eta zakarretara bota. Baina, bueno, hori gero, orain jarriko naiz pixkat ordenagailuarekin. Ea posaketen zer begiratzen dudan. Eta nada, orain bazkaria prestatu. Listak, ze honak. Eta horixe. Osea, eguna, gero, a ber, baditut bi plan. Berez biak, betetzeko. Lehenengo, Juan, tarte bat ez behintzatoa da ere. Saskibaloi partida ikustera.
Ardoiren partidua. Eta bestetik bago festa bat, Iruñeko bisexualen taldeak antolatuta eta pintxatzen du nire lagun batek. Eta bertatik pasatzea pentsatua nuen. Agurtera bintzat, zerbait hartu, dantzatu pixka bat, eta etxera, bihar gauzak egon behar ditut. Bueno, gauzak, oposaketen kontuarekin, geratu nahi dugu sartzeko. Eta ja, badut zerbait bihar. Duratu naiz, azken, oporretatik etorri naizenetik, gastatzen dudala denbora pilo bat mugikorrari begira. Ez bakarrik, ez du polita mugikorra. You know. Badakizue, badibidez orain, azaltzen egoela Instagramera sartu naiz eta etorri naiz ikustera agenda. Bihar ez daukate zer, txatxi-pistatxi. Me encanta. Markesinetako argia da fantasia bat. Eta makillaje hau, y te cuento. Bueno, apuestas. Estamos con Ardoy. Ojalá. Oye, marcador. Sí, les han obligado. Sí. Ya era hora. Ekipo igandea da, urtarriak 19, eta orain txari naiz konturatzen baduala tarria edo ahotsa nahiko arraro. Bueno, atzo izan zen egun pixkat arraroa, negoen supernekatua, ez dakit izan zen resaka emozionala bai, ze ostirala txalde gaua izan zen oso guai. Partidoan egon nintzen, partidazo, Ardoi irabazi zuen puntu batengatik edo birengatik. Bueno, azken segunduko saskiratze batengatik eta izan zen oso, Me encanta joatea, ni naiz super Anesen Osiain eta Isagunen fana, eta ez dut ulertzen, Anek geroz eta gehiago jokatzen du, baina uste dut Aisak merezi dituela minutu gehiago, eta hori hasieran baino denbora gehiago jokatzen ari dela, azkeneko partidoetan, así que, a ver. Eta gero Uxurekin batera joan ginen festa batetara, oso pozik nago, kubata bat hartu nuen, normalean nik alkohola ez dute daten. Orduan ezakit horrek gero bestondo eman zidan, baina, egon zen guai, espaldiez nintzela joaten horrelako espazio batetara, eta aurtengo erronketako bat, dakizu bezala, bloga irakurtzen baldin baduzue, arkakuso.eusen izan duzue bloga. Nire erronketako bat, erronka pertsonaletako bat, dira nireak diren espazio eta momentuak berrokupatzea. Ze iruditzen zait gauza arrazoi ezberdinengatik pixkat isolatu naizela hainbat espazioetan, eta utzi diodala joateari edo bertan egoteari. Eta hori berreskuratu nahi dut, ze batzutan badirudi zerbait gertatzen baldin bada, horregatik ja ezin duzula joan edo egon espazio batzuetan. Eta ez nago esaten ari gauza jebiak, sin más, harremanak, por así decirlo. Eta ez daukat eta daukagu eskubide osoa horregoteko. Eta ez dut esaten inork ez ere esan dialako, hau da neure buruari, nik esan dizudan bezala oso autoexigenta naiz, eta ez zaizkit konfliktoak gustatzen, eta ez naiz esaten ari konflikto bat bihurtzen denik, baizik eta hori, sin más, nik neure buruari jartzen dizkiodan presioak, eta limiteak. Eta orduan nire aurtengo erronketako bat, hori da, limite horiek, apurtzea eta beldur batzuei
aurre egitea ez dela gutxi, ez da gutxi. Baina, bueno, orduan hori atzogo nintzen nola, pixkat, botata, gero joan behar nintzen afaltzera, baina atxaldean egon nintzen kriston jakekarekin, para. Eta hori, eta gaur ez dut lo oso ongi egin, ez dakit aurpegian igartzen zaidan, baina, bueno, orain geratu naiz lagun batekin afaltzeko. Goizteko bederatzitarrik. Gozaltzeko, eta hori tartean, egongo naiz bloga idazten bihar zazpitatik aurrera ja publiko izango duzuena. Eta hori bloga astelenero, arkakuso.eusen, bueno, astelenero ez, hilabeteko azken astelenetan izango duzu sorpresita bat, nik badazpada sartuko nintzateke astelenero blogean arkakuso.eusen eta ikusi zer dagoen, ze hilabete honetan bai egongo da post berezi bat azaltzen zer egongo den azken astelen horietan. Beraz, ezakit aurkera dagoen arpiditzeko, no se, baina, bueno, gordetzen baldin baduzuen markadoresetan, edo jarraitu nazazue edo zein sare sozialetan eta izango duz. Eta hori ze txapa. En fin, orain bloga idazten jarriko naiz, gero gozaltzera eta gero editatzera. Beraz, agian nirekin zatozte blog gozaltzera, eta ia hortikan ja txau peskau! Ze biharia aste berri bat dator. Bai. Eta horrek esan nahi du, zer? Blog berria. Bueno, kuadrilla, egon naizia gozaltzen nire lagunarekin orain arte. 12 erdiak dira, egon naiz 12ak arte, eta gero, etxera hueltan, topatu naiz agian 5-6 pertsonekin aspaldian ikusten ez nuela, eta orduan, obviamente, geratu naiz itzaketera, eta hori, eta azkenean, dira 12 erdiak, editatu behar dut bideo hau, prestatu behar dut bazkaria, eta nahi dut prestatu biharko eta etzirako janaria. Behintzat, basea edo jakitea buruan izatea zer daukadan. Orduan, banoa begiratzera zer daukan ozkailuan, eta horixe. Bueno, nago no te metas en política. Bueno, quieto todo el mundo, barkatu, ella no actualizada. Eta kontua da, zer esan behar naizan, ze plano itxusia hori ikusten dela. Begiratzen egon naiz eta badut nahiko ja bideratua, ditut bi San Jacobo, bi Solomo, bri eta sagarrarekin, zer gehiago badut burea. Dilistak gaur hartuko ditu dela, entxalada egiteko, tomatea, badut ja berez eginde eta gero pentsatu behar dut kalabazinarekin, ze baditut bi kalabazi, piper bat, porruak eta zenarioa zer egin. Egin dezaket purea, baina pure gehiago. Edo agian, lasaina moduko bat, pasta beharrean erabilita kalabazina. Ojo! Baina hori aste artean egingo dut. Bai. Ea aguantatzen diaten, bihar begiratuko dut, badazpada. Eta horixe, ekipoa, hemen utziko dut. Bazkaria prestatuko dut, ez editatzen jarriko naiz, bideoa prestuzteko eta horixe. Datorren igandera arte, baina goratu asteazkenetan, zita bat daukagula, kanal honetan, arpidetu ezer ez galtzeko, bideoa gustatu bazaizue, likeak eskertzen dira, eta asteko plana izango da. Astelenean, zazpitan, bihar zazpitan, bloga, arkakuso.eusen, asteazkenean zazpitan bideoa, izango dela ni gehiago ezagutzeko, ezagutualizateko. Ostegunean ez da eduki sorkuntzarekin, berertzean eduki sorkuntzarekin lotuta, baina arratsaleko 7etan Iruñeko Katakrakaaretoan liburu baten aurkezpena gidatzen egongo naiz, Unai lagun baten liburua, eta beraz, fantasia gustoko baldin baduzue, egia da ez da joela euskaraz momentuz, baina fantasia gustoko baldin baduzue, nik uste dut gustoko
izanen duzuela, beraz, aukera baldin baduzu joan, ze unai oso graziosoa da, nire grazia handia egiten dit, asko gustatzen zaiolako intzakitea, eta bueno, berak sortutako eta ez da autopublikazioa, baina kasi. Eta hori, eta igandean, gaur bezala, 7 asterukoa, urteko 2. asterukoa, asike, bihar arte, asteazkenera arte, ostegunera arte, eta datorren igandera arte. Aio.